Berria laguna. Zer da? Berria proiektua posible egiten duten lagunen komunitatea da. Kalitatezko euskarazko informazioa euskarri desberdinetan eta modu irekian zabaltzeko aukera posible egiten dutenak dira Berria lagunak. Izan zaitez Berria laguna eta gozatu abantaila esklusibo hauez. Gustuko artikuluak webgunean gorde. Berria egunero PDF formatuan jaso. Berriaren sakelekoetarako aplikazioan menua pertsonalizatu eta gordetako artikuluak konexiorik gabe irakurri. Gonbidapen bereziak Berria ekitaldietarako. Deskontuak Berriaren zerbitzu, produktu eta ekitaldietan. Eta astero opari eta sarreren zozketak. Sortu zure Berria lagun kontua. Sartu berria.eus/berrialaguna helbidean. Sartu sortu kontua atalean. Nortasun agiri zenbakia. Etxera bidali dizugun txartelaren kodea. Zure posta elektronikoa eta pasahitza idatzi. Baieztatu zure helbidea postaz jasoko duzun mezuan. Listo, sortu duzu kontua. Gorde buruan datuak, aurrerantzean saioa hasteko. Nire kontua ataletik, edonoiz kudeatu ahal izango duzu zure profila. Eskura izango dituzu datu pertsonalak, Berria lagun aukerak eta gordeta dauzkazun Berriaren artikuluak. Zurekiko komunikazio bideak eta intereseko informazioa zein den ere finkatu ahal izango duzu bertan. Izena emateko aukerak. Hiru modu daude. Berria lagun norbanakoa, urtean 100 € edo hilean 10 € ekarpena eginda. Berria lagun arpideduna. Edo Berria lagun iragarlea. Hirurek dituzte abantaila eta zerbitzu esklusiboak. Zehaztu ezazu kuotan nola ordaindu nahi duzun. Horrekin Berria lagun komunitateko kide izango zara. Bezero arreta. Arazo edo zalantzaren bat duzula? Zaude lasai. Eskura izango duzu Berriako lankide bat telefono, posta, zein txat bidez argibideak emateko. Egizu lehenbailehen. Izan Berria laguna eta sortu zure Berria lagun kontua. Berria laguna, sartu zure etxera. Berria, Euskal Herriko euskarazko egunkaria.